tira, hauteskunduak egingo dira. Maialen. Hor zaudezu. Ez dakizu nori eman botoa. Ez dakizu botoa emango duzun ere. Eta hor hasi zara alderdi politikoen zerrendari begira. Ikusi dituzu, alderdi nagusiak, denok ezagutzen dituzue. Gero badaude beste batzuk, Partido Humanista, Partido por un Mundo Mejor, holako izena beretakoak dira, Da, halako baten zerrendaren bukaeran ikusi duzu. Alderdi psikopoto depresiboa. Joan Junda, oso tipo berezia da. Arazo txiki bat dauka. Ez dizuet ezako zein den, baina laster konturatuko zarete. Joan, torrena. Juan. Torre zaitez hona. Txalo bero bat, Joan Jundaren zat. Ordoka zu mikroa, Juan. Juan, enteratu naz. Da, esan negi ez bada. Zuk alderdi politiko bat antolatu dozula. Hauteskunduak heldu eta esan duzu. Taka! Neu aurkeztuko na. Niri ez imitau, Hortako zu, tribuna. Juan, mitin emon behar duzu. Baina amendeko zu zalantzan dauen eskato da, ez dakit nori emon boto bat. Maialen, zuk ezarriko zara, hortxe. Juan, hartu mikroa. Hartu duen nik ere atuntu, Hendu hau. Vaya tribuna de mierda, me tocaba el chichazo. Ah, puta mierda. Seguro Ibarretxek eta Batxikolletek eta honek kriston tribuna pixetan. Juan! Arratoie! Segutxu, cabrón! Hau gauzen zer izua da. Juan! Momentuz ez daukazu, zure eman botoa baino ez daukazu. Eta ikitxana. Baina boto gehiago lortu behar duzu. Da, hamen daukazu, zer bat, Maialen. Juan Junda, bota beharko ditu bere arrazoiak. Zuk bereari botoak emateko. Gero zuk erantzun beharko duzu, arrazoi hori nahikoa da, ala ez. Hasi, mitina. Juan. Ni? Bai. Ni aztena, bale? Maialen dugu zu, baina, zentzatu Euskal Herria daukazula aurrean. Ba bai. Eta mundu guztitxe, vamos, eta... Gazer, mundu nire euskaldunek mundu guztitxeaz. Ni aztena, bale? Behatzi puntukuz. Likuru estaten zuten do. Bale, ba. Denena politiko, ez da? Garrio prepararte baina esate duz. Bueno, aztena. Juan ego jatzu, Ba, karo, horre txikazin gure. Batua nengo, dale? Jaun Andreo! Hemen nago ni! Eta zu hor zaude! Eta hori egia da! Nik egiak esaten ditut bakarri! Ez besteak bezala! Eta hori Obama modun tente ipinimina, baina guztia! Osa, orduan izango zan algo, hor goixen baina! Because we come! Hola, nito? Eta orduan, ostabe, goitxi bajatzela eta if we began Maialen zer zara, nirrixen izena? Astigarraga! You can tau!
hain serioa zure mitina, ezin naiz lertu barrean, nere barrenak konbentzituta, behingoz lertu beharrean. Zuek hor zaudete gu hemen gaude, eta Josu bazterrean, hori firmatuko alzenuke notarioaren aurrean. Nik ez dut sinisten notarixutan! Nik ez dut sinisten abogauetan! Nik ez dut sinisten politikutan! Herri hau eraiki behar baldin bagen nori eustera zematuan bagenik eskuzkuze! Behar dugu benetako fontanero! Eta hau katxarru, ze hau nire espietan da! Hemen bain, nina, lehendakari barrixe! Baina nire ez elektrokutau, bale? Ze maialen da bixon hartin, eraikiko ditugu gure herria eta bezpena baita. Aziperzetak eta dani deitzukotzeu, bale? Aziperzetak, Marko eta Heini eta dani, eta beliz bebai. Lehendakaria izan zintezke, oraingoz soilik alkate, baina botorik ezin dut eman zuri eskatu gabe bate. Protagonismo pixka bat nahi dut, nik ere izan nahi dut parte, botoan truke izango al naiz, zure miren azkarate. Bai, zuzelik eza, miren azkarate, izelik eza Alto de Azkarate, izelik eza Claudia Schiffer, izelik eza Rafaela Carrà, izelik eza Estitxu... Ez, Arozena, izelik eza zuk nahizune, hori, zure esku dago, zure esku dago. Eta etxain, eta hau izango da gure relaziones públicas. Zelan dukez izen da, zelan daitz eza? Asun, bez? Asune, osea, holan txarra da duezenin, berak pika honut, holak, bale, Maialen? Asun, Maialen, eta Juan, Junda, zu izili, zezuza, notarixu edo hori, eta horrek ez da bezala esaten, ja, gure planin. Bale? Zariek antzetan hain beste txalo joten den bautik, Bueno, Orain artean aditu dedan, diskurtsorikan onena, arrazoizkoa, koherentea, serioa, nabarmena. Marketinak bai fallatzen dizu, horixe dezu problema. Ian nun dago zure postera, eta zein da zure lema. Posterra milen aie! Posterra enkargauko teitxuko Estepan Azetazik diseño grafiko ditzen dau eta holan, eta ontsi garrako. Txalo bera bat, Juan Jundari.